Kaixo, eskerrik asko gure esperientzia partekatzeko tarte hau emateagatik. Ni Maier Ugartemendia naiz, esan duen bezala, eta pixka bat UEMAN sortu genuen datu hezkuntza proiektuaren esperientzian berri ematea nator gaur bai. Lehenik eta behin kokapen bezala pentsatzen dut hementza duten gehienok jakingo duzuela UEMA zer dan, baina badazpadare azalpentxo batzuk bai. UEMA Udalerri Euskaldunen mankomunitatea da, 1981an sortu zana, eta ordutik ba, Udalerri Euskaldunetatik Euskal Herri Euskaldun baten alde lanean ari dan mankomunitatea da bai. Hasiera batean 20 udaleta iriste zan mankomunitate bat, egun 111 udaletako mankomunitate bat izatea pasa da bai, eta tartean ba, udalerri euskaldunak gea guztiak, baina izaera oso desberdinetako herriak dauzkegu bai. Mankomunitatean egoteko alare bi baldintza bete behar die, batetik herriko euskara indizea 160-etik gorakoa izan behar du, bai? Eta bestetik, ba, udala UEMAN sartzeko preste on behar du, hau da, mankomunitatean izaerakin bat egiteko preste on behar du, bai. Eta gure egitekoak hiru helburu nagusitan banatzen ditu. Batetik, udalerri euskaldunen erabateko hizkuntza normalizazioa lortzea, helburu potoloa, bestetik herritarren ahalduntzea, eta udalerri euskaldunak osatzen den euskaren arnazgunea saretzea eta zaintzea, bai. Hortaz, bigarren helburu estrategiko horri lotuta, badakizu hiztun komunitate bat alduntzea ez dela erresa, baina UEMAN ildo nagusitako bat argi genuen hori izan bertzula, bai? 2011an UEMAk hausnarketa prozesu bat egin zuen eta orduan ja sumatu genuen, bueno, ba, udalerri euskaldunetako bilakaera, bueno, ba, bilakaera bat izaten naizala, egoera aldatzen naizala, bai, bai lehen hizkuntza eta etxeko hizkuntzan euskaren erabilera jaisten naizala baita arnasunetan ere, eta horri lotuta ba ahalduntze hiztun komunitatean ahalduntzea ezinbestekotzat jo genuen, bai, eta ume eta gaztetxon ahalduntzea lotuta ba eskola edo hezkuntza komunitatea ezinbesteko gune zala argi genuen, bai. Hiztun komunitate baten ahalduntzea lortu nahi badeu xirimiri efektu hori ezinbestekoa da, eta hortarako komunitatea osatzen deun kide guztien ahalduntzea ezinbestekoa da, bai? Eta tartean, ba, udala eta UEMA lanean nahitu geha, baina ezinbestekoak die, ba, komunitatea osatzen duten bestelako eragileetan ere eragilea, bai? Hori dela eta Xabi Aizpuruak, orduan UEMako teknikari izan Xabi Aizpuruak, Euskal Soziolinguistikan pertzepzioa aztertu zuen gradua amaierako lanean, bereziki bigarren hezkuntzako zikloan lan egin zuen, eta bertan ikastetxeetatik jada jasotzen, gure herrietan ikastetxeetatik jada jasotzen ari ginen zeinbat pertzepzio eta kezka hoiek nolabait lan batean jaso zitun, bai. Bertan, lan horretan aipatzen du adibidez Xabi Aizpuruak, bai, ikaslek inertziaz daukatera euskararen aldeko jarrera ingurune euskaldunetan, ez da, ingurune euskaldunetako askok etxean jaso dute euskera edo txikitatik gertu izan dute eta aldeko jarrera badute, baino modu natural batean jasota, bai, inertziaz jasota. Bestetik, berak aipatzezun irakaslegoen artean ez daudela eduki soziolinguistikoak erabat garatuta eta hizkuntza normalkuntza ez dagoela agian ardatz nagusien artean, eta DBH-ko bigarren zikloko ikasle gehienek ez dituztela soziolinguistikan oinarrizko edukiak menderatzen, bai, kontzeptu soziolinguistikoen berri ez dutela. Lehen esan dugun bezala, bai, inertziaz jokatzen dutelako gehien bat, bai. Eta hori ikusita beak proposatzezun hizkuntza ekologiaren eta arnasgunen teoriatik abiatuta ikasgeletan lantzeko material pedagogikoa beharrezkoa zala. Egia da, 2015-etik ona zenbait aurreapen egin diela eta ikastetxetan gero eta gehiago lantzen dela eduki soziolinguistikoa, baina beak orduan jasotako pertzepzia edo beak egindako lanketan ondorioa hoxe izan zen, bai. Hala ere oso kontziente gea hezkuntza komunitatea ez dela isla bat edo uarte bat herri batean, bai? Hezkuntza komunitatea herriaren
isla da, herriaren eragin zuzena du, eta gure ustez hezkuntza komunitatean eragiteko beharrezkoa da elkar eragin bateotea herriko komunitate ezberdinen artean, bai? Eta elkarregira eragin horretan ere oso kontutan hartzea hezkuntza arautua eta ez arautuan egiten den lanketa. Hau da, hezkuntza arautuan lanketa sakona egin dezakegu, baina ez arautuarekin ez badugu osatzen, ba hor zubilan hori puskatu egingo. Eta lehen oso ondo azaldu duen bezala, jarrerak eta kontzientziak ez dira soilik hezkuntza araututik bakarrik eraikitzen, baizik eta bestelako hainbat faktorek ere norbean hizkuntza autuan eragina du. Orduan, guzti hori uste dugu aztertu behar dela osotasun batean, ez soilik hezkuntza araututik, bai. Hori dela eta UEMA pixkanaka 2015 urtetik aurrea hezkuntza proiektu bat garatzen junda, bai. Edatu izena jarri geniona bere garaian, eta guretzako oso importantea da edatu proiektuak hezkuntza komunitate osoa aintzat hartzea, bai? Hasiera batean egia da Xabi Aizpuruak proposatutako kontzeptu soziolinguistiko horietan oinarritutako unitate didaktiko batzuk lantzen hasi ginela bigarren zikloan, DBH-en zehazki, baina egia da pixkanaka ikusi deula ba hezkuntza komunitate osoan eragitea beharrezkoa bada, ba hezkuntza komunitate osorako baliabideak eta aukerak sortu hartziela, ez da. Gaur egun irakasle eta hezitzaileei lotutako eskaintza desberdina daukeu, adibidez formazioak eskaintzen dizkeu gure herrietako ikastetxetako irakaslei, bai soziolinguistika eta alduntzean ingurun, bai gure herrietan izaten nahi dan bilakaera horri lotutako hizkuntza estrategia desberdinen ingurun, eta baita edatu proiektuan ingurun bertan ere, ez da. Baina horrez gain, gure hezkuntza komunitatean euskara eta kultura artekotasuna gero eta pixu gehiago hartzen ari da, eta hori ere hezkuntza komunitate osoan lantzen deun proiektu bada, baina horri lotuta hizkuntza harrera ere gero eta garrantzi gehiago hartzen nahi da gure ikastetxetan, eta horretarako ere jarraibide eta proposamen desberdinak lantzen ditugu ikastetxekin, hizkuntza proiektua osatzen juteko oinarri batzuk ematen dizkegu. Hau da, irakasleekin lan asko ite du, gure ustez irakasleak beak trebatuta egotea eta duten ingurunearen errealitate hori nolakoa dan ezagutzea ezinbesteko dalako, gero behaiek izango dielako egunerokon ikaslegoakin lanean nahiko dienak, eta bi orduko tailer bat edo momentuko esku hartze bat egitea garrantzitsua da, noski beti egitean dana ondo daolako, baina gero egunero behaiekin ikaslekin behakin egongo dienak irakaslek izango die. Orduan, irakasle horiek formatuta eta bizi duten egoera soziolinguistikoan berri izan da baldin badaude, uste du horrek eragin handiagoa izango dula, bai? Gero ikaslei lotuta berriz, aipatu bezala unitate didaktiko desberdinak sortuta dauzkeu, beti ere udalerri euskaldunen ikuspegitik sortuta, eta errealitate hori aintzat hartuta, bai, berezi dielako. Eta HH-etik hasi eta DBH-era bitarteko unitate desberdinak dauzkegu, ez maila guztietan, baina bai adinari egokitutako edukia jasotzen duten unitateak. Eta bereziki bigarren hezkuntzakoak oso unitate sakonak eta landuak dira, hausnarketarako bide asko emateguenak eta oso landuta daudenak. Baina unitate horiek osagarritzeko tailerrak ere eskaintzen ditugu, UEMako teknikariok esku hartze zuzenak egiten ditugu ikastetxeetan, bai LH-en, bai DBH-en eta bai batxilergoan, eta hain zuzene, bueno, esku hartze horietatik edo guk informazio asko jasotzen dugu, bai herriko errealitatean berri izateko, zein gazteek gaur egun soziolinguistikan ingurun ze pertzepzio duten jakiteko, pertzepziorik baute duten jakiteko ere, ez da? Aipatzeko, ni arnasgunetan ibiltzen naiz asko, eta arnasgunetako ikasle askok, adibidez, ez dakite arnasgune bat ere zer dan, eta zergatik dien arnasgune garrantzitsuk, eta zeatik dien behaiek bezalako gaztek hain garrantzitsuak euskerantzako, ez? Orduan, bueno, deigarria da. Eta gero, hezkuntzan lan asko egiten da, gauza asko egiten die, baina hezkuntza ez da nahikoa, dakigun bezala, hezkuntzak egiten lana ez da nahikoa,
Eta lehen aipatueten komunitate hortan gurasoak edo etxeak ere paper garrantzitsua jokatzeu, ez da? Hizkuntza transmititzeaz gain, hizkuntzarekiko jarrera eta motivazioa ere etxeetan transmititu daitekelako, ez da? Hezkuntzak egiteun lan hori osagarritzeko ezinbesteko gune dalako. Hoi dala eta gurasoentzako sentsibilizazio saio desberdinak eskaintzen ditu, hartzaileen arabera egokitzen dienak, eta lehen aipatueten tailer osagarri horietako baten ere gurasoak gelara ekartzen ditu, eta gurasoei ere saiatzen gara transmititzen daukean erreferente paper garrantzitsu hori, ez da. Bueno, ta hoi labur bildu nahi nun pixkat hezkuntza proiektua jakiteko zer dan egiten deuna, baina batez ere ez muina edo zer da ikasi deuna esperientzia ontatik bai. Gaur egun 78 herritako 160 ikastetxetan aia lanen gutxi gora bera, ze badakizu UEMA azkeneko urtean asko azten ari dela eta kopuruak igotzen doaz. Eta bertan jasotzen deun pertsepzio hortatik haratago badauzkeu balorazioak eiteko metodologia ezberdinak, bai? Bai ikaslei lotuta, zein irakaslei lotuta, eta batzuetan ikasleak beak dia galdetegiak betetzen dituztenak edo gurekin partekatzen dituztenak balorazioiek, baina horrez gain ikasturte amaieran balorazioak ere jasotzen ditugu ikastetxetatik. Orduan, ikasleen pertzepzioa dagokionez, unitate didaktikoei lotuta irakasleek aipatzen dute hiru funtzio nagusitarako balio izan dietela unitate didaktikoek, bai? Batetik ikasleak sentsibilizatzeko, bestetik ikasleekin hausnarketa egiteko, lehen aipatu duen bezala oso garrantzitsua dana, hitz egitea gaiari buruz, askotan gure egunerokoan saiatzea gure diskurtsoak eta azaltzen, baina hausnarketarako tarterik ez dugu hartzen, eta bestetik soziolinguistikako kontzeptuak lantzeko baliagarri dela aipatzen dute. Eta adibidez, irakasle batek guantxe ikasturte amaieran jaso iteun balorazioetan aipatzen. Ikasleak eduki batzuekin harrituta geratu ziren, eta arnasuneak kolokan jartzeko arriskuaz jabetu ziren. Hau da irakasle batek unitate didaktikoen ingurun jasotakoa. Eta ondoren jarri dizkizu eta aipu batzuk batxilergoko ikasleek batxilergoko saioaren ondoren aipatu izan dituztenak. Ez da, batez ere baliagarritasuna eta landutako edukia baloratzen dituzte ikasleek eta aipatzen dute tailer hauek baliagarriak direla euskara bermatzeko, euskararen erabilera kontuan izango dutela hurrengo batean norbaitek erderaz egiten dienean, nire eskubideak gehiago bultzatuko ditut, beharrezkoa iruditzen zait gazteon kontzientzia lantzeko, euskararen egoera ulertu eta garrantzia handiagoa emango diot, erdara zenbat kultura kontsumitzen dugun ohartu naiz, kontzienteagoak izaten laguntzen du euskararen eta hizkuntza minoritarioen inguruan, euskararen egoera azaltzea oso interesgarria iruditu zait, eta askotan esate gutena, horrelakoak gehiagotan edukitza gustatuko litzaidake. Pentsatu nahi dut edukiagatik dela, ez bakarrik klasea galtze utelako. Eta bestetik, irakasleen pertzepzioa ere jasotze dugu esan dizueten bezala, formazioetan balorazioak betearazten dizkiogulako, edo ikasturte amaieran balorazio galdetegiak bidaltzen dizkiogulako, eta formazio saioen ondoren jasotako zenbait balorazio ekarri ditut, bai. Kontzientziazioa lantzeaz gain, estrategia ezberdinak eman zizkigun gure ikasleen artean euskararen inguruan aritzeko, eta gure artean balorazio positiboa izan zuen. Eskolan falta zeguna da formazio saioan landutakoa gero eskolan sistematizatzea. Gero aipatuko dizu eta udala gure arazotako bat. Irakasleekin urtero egin beharko genuke formazioaren bat irakasle kontzientziatuek eta formatuek lan agindia egin baitezakete geletan. Erabat ados, beakin. Eta gero dena ez da polita, dena ez da arroxa kolorekoa eta grisak ere baditugu guk ere. Euskara batzordetik lan berezia egin genuen mailaka eta zikloka unitate bakoitzeko jarduera batzuk behintzat landu zitzaten, gure ustez jarduera interesgarriak izan zitezkenak hautatzen, hala ere lankarga eta denbora ez argudiotzat hartuz batzordeko inpresioa izan da tutorek ez diela behar bezalako garrantziarik eman. Ezetan nahikoa denborarik eskaini ere. Eta hau da, gero egunerokoan topatzen deun errealitatea, ez da? Guk, esan bezala, hezkuntza proiektu garatu badaukeu, komunitate oso eragin nahi duna eta lanketa handia indakoa,
baino egia da gero arazo hoiekin topatze gala. Orduan, gure ustez gakoa irakaslei lotuta irakasle kontzientziatuak eta sentsibilizateak izatea da, lehen esan duten bezala, egunerokoan behaiek dielako ikaslekin lanean ariko dienak, bai? Eta horrek ba eragin handia izan dezakelako. Ze bai irakasleak erreferente dira ikasleentzako. Orduan, gure esperientziatik ze utxun eta erronka identifikatu du ditu, bai? Aipatu bezala, proiektua osoa da, landua da eta lan handia egiten dut ikasle askoengana eta irakasle askoengana iristegea, baina baditu bere ahulgunek ere. Ahulgunetako bada sistematizazioa, hau da, asko kostatzen zaigu proiektua bere hortan sistematizatzea eta urtero proiektua osorik landuko dela bermatzea, eta bestetik ere proiektua modu integralean ulertzea, bai? Bi orduko lansaio batetik asko lortu daiteke, baino ez da nahikoa. Esan dugun bezala, eragin nahi badeu komunitate osoan eragin beharko deu, erronka daukeguna aurren oso potoloa da, Jurre Basok esan dugun bezala, geldotze aro bat ean gaude, udalerri euskaldunetan badaude arreta jarri beharreko hainbat datu soziolinguistiko, eta erronka honen aurren usten deu proiektue modu integral baten landuko dala bermatzea ezinbestekoa dala, bai. Bestetik, plangintza bateratuak esan duten bezala ezinbesteko die, hau da, komunitateak lan asko egin dezake hezkuntza komunitateek, baino plangintza bateratu baten barruan joan beharko luke. Udalerri euskaldunen bilakaera ere aintzat hartu beharko genuke guk UEMatik, bai? Izan ere udalerri euskaldunetako biztanleria asko igo da azken urteetan, baino eraberen jaiotza tasa jaisten ari da eta herritarren hizkuntza soslaia asko aldatzen ari da, ezta? Zehazki euskera da udalerri euskaldunetako herritar gehienen lehenengo hizkuntza, 163 ingurukoa, baino 30 urten 11 puntu jaitsi da. Eta horrek plaza berri baten aurren jartze gaitu, bai, egoera berri baten jartze gaitu. Horrek esan nahi du ikasle gero eta gehiok udalerri euskaldunetan ere eta arnasgunetan ere bigarren hizkuntza dutela euskera, eta horrek urrengo puntuakin erraztasun erlatiboakin zerikusi haundie dauke, ezta? Iñaki Jurre Basoren tesiak honi begira jarri gaitu, ez da, beak aipatzen du nagusitasunezko hiztunak behar ditugula, euskeraz ondo eta erraz ariko direnak, eta udalerri euskaldunetan gainditutzat eman izan dien zenbait egoerak ere gaur egun uste dugu beste erantzun bat behar dutela. Adibidez, ahozkotasuna, ez, erraztasun erlatiboa lotuta ahozkotasuna gainditutzat eman izan den kontzeptu da, eta uste dugu gero eta gehiago landu behar dela, eta guk ere horri gero eta arreta gehiago emateko asmoa daukegu. Bai. Bestetik, tokiko planen beharra, askotan plangintzak egiten dienen maila orokor baten egiten dira, eta are gehiago hizkuntza plangintza, baina hizkuntza plangintzak ezin du bera izan Euskal Herri guztiako, ez EAE guztiako, ez da udalerri euskaldun guztietarako ere. Gu eman horren kontziente gea, eta gero eta gehiago hasi gea bai diskurtso eta bai jarreren aldetik egokitzen, ezta? Udalerri euskaldun guztiak 170-etik gorako euskara indizea izan arren, erabilera gero oso desberdina, ezta? Berdina Berastegin eragitea edo Hondarribin eragitea, bai? Orduan, uste dugu bai diskurtsoak eta bai behaiekin egin beharreko lanketak desberdina diela eta guia pixkat bide horretan hasi gea, hori da esperientziak erakutsi diguna. Esan dut emezela, labur, euskara eta kultura artekotasuna pixua hundi hartzen nahi da gure herrietan, migrazio aldi batean gaudela oso argia da, udalerri euskaldunetan ere jaiotzen dien umen arten ia laur denak jatorri atzerritarreko gurasoren bat du, eta horrek noski hezkuntza komunitatean ere eragina du, bai? Hori dela eta iristen dien familia berri horiei hizkuntza harrera bat egitea ezinbestekoa dela usten dugu. Behaiek hizkuntzarekiko izaten duten bizipena gero seme-alabei trasladatuko zaielako eta horrek jarreretan eragina izango dulako. Ordu modu abegikor batean ezinbestekoa da beraiengana iristea eta eraberen behaien hori ere
kulturaniztasun hori ere gelara trasladatzea ezinbestekoa da, bai, hartu eta eman horretan. Eta bestetik hezkuntza komunitate osoan eragiteko beharra, bai. Lehen esan duten bezala, ikasleek eduki soziolinguistikoak lantzea ezinbestekoa da, baita ere irakasle eta hezitzaile, hemen ez eta aipatu baino, hezitzaileekin ere lan asko egiten dugu hezkuntza zarautuan, bai udalekuetako hezitzaileekin, zein jangeletako begiralekin edo eskola kiroletako hezitzaileekin, bai horiek ere formatzen ditugu gure ustez ezinbestekoa delako hezkuntzan egiten den lan hori osatzeko, eta guztien arten mezu berak ematen badizkiegu ikaslei erresago barneratuko dituzte. Eta horretarako familien parte hartzea ere ezinbestekoa izango da gurasona. Ordun, perfecto. denon artean egingo dugu eta egin behar dugu. ez dago besteik. Eskerrik asko. Aitzikoa.